txiki, kueto prez! Bai! Kaixo lagun. Kueto eskolako ikasleak gara eta hau da gure podcasta. Guazen hastera! Bueno, Oier, oporra hauetan nora joango gara bidaia egitera? Erresuma Batuera. Bai, nahiko ideia ona da. Zuk norbait ezagutzen duzu Erresuma Batuan egon dena eta agian aholkuren bat eman aldiguna? Bai, Inigo Usu eta Natalia. Perfecto, agian galdera batzuk egingo dizkiegu. Bai, idei ona da. Gaur hemen Inigo Usu eta Natalia kontatuko digute zer egin zuten bidai bat. Bueno, lehenengoz, nora joan zineten? Guk Londresera joan ginen hegazkinen eta hegazkinean 2 ordu eta erdi egon ginen. Zenbat egun egon zineten? 5 egun. Londresen egon zineten zer egin zenuten edo zeintzuk izan ziren zuen planak? Ailegatu ginenean, Londresera Juibi primer hotelera joan ginen. Janari guztia prezioaren barne zegoelako. Guk hotel hori asko gomendatzen dugu. Goizean ailegatu ginenez, Londresetik buelta bat eman genuen pizka bat ezagutzeko. Hau da, London Eye, Big Ben ondoan dagoen zubia. Gero restaurante batera joan ginen eta restaurantetik Big Ben ikusten zen. Orduan bukatu genuenean afaltzen Big Ben ikustera joan ginen gauean. Zer egin zenuten hurrengo egunean? Hurrengo egunean, gozaldu genuen Londreseko normalean gozaltzen dutena. Eta jarraitu ginen haien bizitzako ordutegiak. Baina ez dute egiten dugun berdina? Ez, gure bizitza haiena oso desberdina da. Baina oso desberdina. 7etan zerbait gozaltzen dute, alubiak, arroz frijituak. Gero 12etan zerbait jaten dute baina oso gutxi, 4etan tea hartzen dute eta 6etan afaltzen dute eta lo egitera joaten dira. Orduan hor jaten den gozaria jan genuen eta gero joan ginen merkatu batera, Camden Town deitzen dena. Hori bai, metroa hartu behar izan genuen, baina merkatu oso polita eta famatua dena. Eta merkatu hori nola da hain polita eta famatu izateko? Merkatua kale batean dago, non dendak zituena. Dendak guztiz irekituta daude. Ere 2 pisu ditu eta kanpotik kolore batekoa dira. Eta ere figura handiak dituzte. Adibidez, elefanteak edo zapatilak eta bar. Merkatuaren ondoan ibai txiki bat dago non egurrezko horma bat dago eta lauki bat sortzen dena. Lauki barruan barka txiki bat dago eta laukia uraz betetzen denean txalupa ibaitik ibilbide bat egiten du. Arratsaldean Big Ben ondoan London Eye deitzen dela joan ginen. Gogoratzen zarete norian zegoen kapsulara igotzeko oso azkarra izan behar zinela? Baina zergatik izan behar zinen hain azkarra? Noria inoiz ezenez gelditzen, orduan kapsulara sartzeko azkarra izan behar ginen. Eta denbora ematen zaizuen sartzen? Bai, Noria oso poliki jaten zen. Zer egin zenuten hurrengo egunean? Hurrengo egunean, gauza importantenak ikasi genituan. Hala nola, Hogwarts, kabina, eta bar. Eta hurrengo egunean egin zenuten zerbait ezberdina? Bai, joan ginen futbol amerikanoko partidu bat ikustera. Bai, hemen estadiora joan ginen. Hori bai, metro eta trena hartu behar izan genuen eta 45 minutu behar izan genituen.
Eta azkenik, hurrengo egunean, goizero, aeroportura joan ginen trenean. Eta ona bueltatu ginen. Bale, eskerrik asko, zuen bidaieko datuak emateagatik. Nik zalantza bat dauka, eta aprobetsatuko dut galdetzeko. Erresuma Batuan, badakizu zein den hizkuntza ofiziala, ezta? Bai, Zein da? ingelesa. Ingelesa. Oso ondo. Bale. Zuek badakizue, karo, zuek bizitatu duzue Londres. Baina badakizue Erresuma Batua ez dagoela bakarrik Londresengatik osatuta. Beste leku batzuk osatzen dute Erresuma Batua, ezta? Bai. Zeintzuk? Beste bat esan alduzu? Eskozia, Gales eta Londres. Bale, Eskozia, Gales, Ingalaterra, dela Londresen partea, eta bat falta zaizue. Ez dakizue zein? Leitz. Ez dago beste uarte batean. Irlandia. Irlanda, bai, egia da, bai. Lau horiek osatzen dute. Eta gero ere janari tipikoren bat hartu zenutena, ez? Dago bat oso, niretzat, niri ezait gehiagi gustatzen, baina ti hori da ospetsuena, eta gero fish and chips. Fish and chips, egia da, arrazoi edukazu ditugu. Bale, eskerrik asko zuen bidaiaren azalpena egiteagatik, eta hurrengor arte. Agur! Agur! Eskerrik asko gaur parte hartu dutenen lagunei eta txalo bero bat haientzat. Ni aski entzuteagatik.